Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Navarraldeko Angel Rekalde etorriko da gure platora. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1907ko azaroaren lauean, Pilar Primo de Rivera, Falange Espainolaren sekzion femeninaren zuzendaria jaio zen. Gainera, gaurko egunez baina 1922an, Tutankamon faraoiaren hilobia aurkitu zuen Howard Carter Britaniarrak. Bestalde, azaroaren lauean ere, baina 1956 urtean, Robert Mapplethorpe estatubatuar argazkilaria jaio zen. Eta azkenik, gaurkoa bezalako egun batez, baina 1988an, Mitch urakanak 20.000 hildako utzi zituen Erdialdeko Amerikan. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira gaur azaroaren 4 osteguna, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Osasun publikoko departamentoak azpimarratu du txertoa egokia dela infekzioa gaixotasun larririk eragin ez dezan eta maskara erabili behar dela. Lab sindikatuak Lankode eta Gizarte Segurantzaren lege propioaren proposamen integrala osatu berri du eta Nafarroko parlamentuan erregistratu du. Nafarroak 9 hilabete daramatza enplegua sortzen. Iruñako teilatu lauak landarez estaltzea erabaki du udalak. Gobernuak baimena ematen du Hezkuntza Departamentuko irakasle eta laguntzako 121 lanposturen kontratazio masiboa handitzeko. Urria idorra izan zen eta garaiaren araberako temperaturak erregistratu zituen. Iruñeko udalaren informazio kanpainak eta ekimenak kalean bertan jakinarazteko 3 pantalla digitalez hornitzeko eta horiek instalatzeko kontratua esleitu da. Udalak eta ANAFek administrazio emakida sinatu duten Nafarroko trenbidearen eta bide berden interpretazio zentroak kudeatzeko Trinitariosen. Merkataria izan nahi duzu hurbileko txikizkako merkataritzaren sektorea suspertzeko eta balio handitzeko kanpaina abiatu da. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaurtik igandera arte, hau da, azaroaren 4tik 7ra, ipuingarria izango da jaialdia egingo dute geltokin. Bertan, tailerrak, ipuin kontaketak, solasaldiak, azoka eta bestelakoak izanen dira. Bihar bestalde, arratsaldeko 8etan, Petik kontzertua eskainiko du Atarrebiako kulturetxean. Larunbatera pasaz, goizean, 12tik aurrera, Duguna dantza taldeak festa txiki bat antolatu du Burguen plazan. Gainera, larunbatean, Berriozarren, 2021ko Nafarroako bertsolari txapelketako finalerdia ospatuko dute arratsaldeko 5:00. Sarrera arruntak 11 euroko prezioa izanen du. 6 eurokoa 6 eta 16 urte bitarteko gazteentzat eta 8koa bazkideentzat. Larunbatarekin jarraituz, arratsaldeko 6etan eta Sanduzelaiko Zibiboxean aurrentzako Noa ui antzerkia izanen da 3 euroko sarreraren truk. Gainera, larunbatean ere, baina 6:30 eta Atarrabiako kulturetxean Juan sin miedo antzerkia eskainiko dute 4 urtetik gorakoentzako. Larunbateko arratsaldeko 7etan, Uharteko kulturetxean Zuhaitz Gurrutxagaren futbolistok umorezko bakarrizketaz gozatzeko aukera izanen da 6 euroko sarreraren truk. Eta horretaz gain, igandean 6 urtetik gorako aurrentzako Nire beldurrik maiteenak antzerkia izanen da 6etan 4 euroko sarrerarekin Antsoainen. Agendarekin amaitzeko, azaroaren 11 arte Errigoraren kanpaina abian izango da. Nafarroa hegoalde eta erdialdeko produktuz osatutako 3 saski eskainiko dira eta horien balioaren 25% zonaldeko euskalgintzari bideratuko zaio. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroak 9 hilabete eman ditu enplegua sortzen eta 286.483 afiliatu ditu. Argazkian lehen elurra erakusten du. Horretaz gain, fiskaltzak 6.000 ezgaitasun epai inguru berrikusiko dituela jakinarazten du azal honek.
Baita Zirmautok 2022an itxi eta 30 langile kaleratuko dituela ere. Bestalde, saltoki txikiak ere etorkizuna baduela aipatzen du gaurko notiziasek. Gainera, JBT Corporationek urtasun elikagaien teknologia 35 milioigatik erosi duela iragartzen du. Baita kotizazioen igoerak nafarrentzat hilean 11 euro gehiagoko kostua izanen duela ere. Gai aldatuz, Herripagaina, Iruña eta balizko bereizketa baten artean dagoela aipatzen du. Bestetik, Nadal saria eskuratu duen Alejandro Palomasek liburu batean baztanekiko maitasuna islatzen duela ere jasotzen du egunkari honek. Eta bukatzeko, Jordi Dan, La Barbacoa eta El Txiringitoren sortzailea 81 urterekin hiltzen dela aipatzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Enpresa buruak eta oposizioa gobernuak planteatzen duen kotizazio igoeraren aurka daudela da titularra. Argazkian, Santo Domingoko ezponda ziurtatzeko obrak nabarmentzen ditu. Bestalde, Nafarroan 75 urtetik gorakoetan COVID bidezko infekzioa hirukoiztu egin dela jakinarazten du. Gainera, Zirmautok itxi eta 30 langile kaleratuko dituela jakinarazi duela ere jasotzen du azalak. Horretaz gain, Baikor Worldwide urtzailea 2021ko Nafarroako ETE saria izan dela aipatzen du. Gai aldatuz, Osasunak hautagaitzak aurkezteko epea ireki duela azpimarratzen du, eta Nafarroako udazkeneko lehen elurraz ere aritzen da. Amaitzeko, Jordi Dan udako abestien erregea 81 urterekin hil dela jakinarazten du. Gararekin jarraituko dugu. Gasteizko erasoa muntaketa ultra bat izan daitekenaren susmoak nabarmentzen ditu titularrak. Argazkiaren bidez aldiz, talde ekologistek COP26an anbizio eta konkreziorik eza ikusi dutela jakinarazten du. Horretaz gain, pandemiaren ondoren, EAEko biztanleak inklusiboago agertzen direla azpimarratzen du. Bestalde, Zubietako erraustegiko isurketa bat estaltzeko 2.320.982 litro ur erabili behar izanaren berri ematen du. Gainera, urriko ohiko joeraren aurka langabeziak pixka bat behera egin duela ere aipatzen du gaurko garak. Eta bukatzeko, hauteskundeetako errebes demokratek Bidenen desgastea erakusten dutela nabarmentzen du. Berriara pasako gara. Titularra afiliatuen eta langabeen kopurua itxialdiaren aurreko mailara iritsi dela da. Argazkiaren bidez, Etiopiako gerra geroz eta krudelagoa dela jakinarazten du. Horretaz gain, ikuspegiren ikerketa batek etorkinekiko jarrera baikorra dela erakutsi duela aipatzen du gaurko azalean. Gainera, 13/13ko auzipetuak errugabetzeko eskatu dutela jasotzen du. Bestalde, Bergarako udalak paper hondakinen plantarako baimena ezeztatu egin duela jakinarazten du. Gai aldatuz, ESKak Bizkaiko aldundiko ustezko iruzurra auzitara eramango duela nabarmentzen du. Eta amaitzeko, egungo isuriekin jarraituz gero, 2022tik aurrera berotzea ezingo dela 1,5 gradu leundu azpimarratzen du egunkari honek. Eta Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Zirmautoko zuzendaritzak enpresaren itxiera eta 30 langileen kaleratzea iragarri duela da. Bestalde, Euskal Herria Bilduk Argentinako Servini epaileak Martin Villa auzipetu dezan udalaren babesa eskatu duela ere azpimarratzen du komunikabide honek. Eta azkenik, Unai Ualdek Noaingo Bataila elkarteko ordezkariak parlamentuan hartu dituela aipatzen du. Joan gaitezen orain, gaurko eta biharko eguraldien iragarpenekin. Gaur ez dugu aldaketarik espero eta udazken beteko giroarekin jarraituko dugu. Ipar partean zerua oso deitsu egongo da eta zaparradak sarri botako ditu. Noizbehinka trumoi ekaitzak jo eta txingorra ere bota dezake, bereziki kostaldean. Elurkota 1200-1300 metro inguruan egongo da. Hegoaldean berriz, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira eta noizbehinka euria egin dezake, baina ez da oso ugaria izango. Egunaren hasieran mendebaldeko haizea ibiliko da. Arratsaldean iparraldera egingo du eta ziertzoa bizi ibiliko da. Giroa hotza izango da. Maximoek nekez gaindituko dituzte 11-12 graduak kostaldean eta 9-10 graduak barnealdean.
Eta bihar, ostiralean, eguraldia egonkortzen joango da arratsaldetik aurrera. Eguna lainopean eta euriarekin hasiko dugu. Zenbait lekutan zaparradak mardulak izan daitezke, bereziki kantauri isurialdeko mendebaldean eta goizean. Arratsaldean apurka atertzera egingo du, eta arratsaldean eta gauean ostarteak zabalduko dira, batez ere barnealdean eta ekialdean. Elur maila 1200 metro inguruan kokatuko da. Iparraldeko haizea ibiliko da, bolada gogor batzuekin kostaldean eta mendi inguruetan. Termometroak apenas mugituko dira. Orain, Navarraldetik Angel Rekalde etorri da, gure platora. Kaixo, Angel? Kaixo, egunon. Zomoduz? Ondo, beti bezala, holako gauzekin, beti lanpetuta. Bai, bueltak ematen, eta... Eta ze berrikuntzekin edo ze albisterekin zatoz gaur? Berrikuntza bezala, badakizu, hilabete baten barrun daukagula Durangoko azoka, eta beti erreferentzia bat izan da, aurten bi aldiz gainera, bikoiztu, ze aurreko urtean ez zen egin edo egin zen beste modu batez, eta aurten berriro hartzen dugu hori, modu presentzialean eta hori, ez. Eta orduan, interesa daukagu, kuriosidadea, gogoa eta dena, eta hori da momentu honetan, gure hortzen muga edo, ze liburu, ze material eramango dugun, hori berrikuntzak batez ere. Eta zer eramango duzu orduan? Aurten urtean zehar egin ditugun gauzak, ez? Badakizu aurten izan dela, Noaingo batailaren mende urrena edo urte muga edola, eta horrekin atera genuen liburu bat. Liburu hori nahiko zabaldu dugu egia esan, ze egin genuen zabalkuntza bat egunkari batzuen bitartez, eta bai Navarralde barruko kideentzat eta bai publikoarentzat, hori nahiko zabaldu da. Egin genuen tirada nahiko zabala, 2000 ale edola, eta gehiena salduta dago. Baina, geldituko dira 200 edo 300 ale eta Durangora. Durangora baz. Bai, hor oso interesantea da, alde batetik, erreferentzia historikoak hor daudelako, Noaingo bataila, kontestua, anedota batzu, personaiak, ikuspuntu desberdinetatik, eta baita ere egileen aldetik, ez? Hor daude, Pello Monteano, Iñaki Sagredo, Joseba Asiron, Jose Luis Orella Unzue, Arantzazu Amezaga, oso, bati burrillo da, baina kuadrilla 16 idazle edola, ez? Eta, oso liburu arrakastatsua izan da, harrera ona izan du. Niretzat ere, ni antolatzailean aldetik, ez? Eta, nik ere idazten dut hor, baina, aipamen bat edo sarrera moduko bat, ez? Baina niretzat, ez dakit, harro sentitzeko edo gustora sentitzeko arrazoia izan da egileek, beraiek sentitu direla gustora. Eta beraiek oso pozik emaitzarekin, besteekin egotea, esatea, kalidadeko materiala. Beraiek egileek hori esaten badute, Egia izan da. Noski, hori garantia, bermea da. Orduan, segurazki Durangon bukatuko dituzu. Ez da, Durangon beti goaz han egotea, jendeekin egoteko, idazleekin negozioak, badakizu horrengo urtetarako, ideia berriak eta holako gauzak martxan jartzeko. Saldu, bai, saltzen da. Baina egia da, Durangon funtzionatzen duela Star System esaten dena. Etortzen da figura bat, eta jendea erosten du, Toti Martínez de Lezea, edo Ruper Ordorika, edo Kalakan agertzen dira, eta jende guztia. Nik Ruper Ordorika eta Kalakan egia esan guztuko. Toti ez horren beste. Funtzionatzen du hori. Horlako liburuak ez dakiz ze puntoraino. Saltzen da, ze azken finean gu badaukagu gure publiko propioa eta beti historia, beti jarraitzaile izan dute. Baina, hoxe. Baina jendeak ez, zuek ezagutzeko ere aukera hona. Bai, eta harremanak egiteko. Jende asko egun pasa eta... Bai. Eta gure artean ere, txalapartakoak egiten dute, pamielakoak egiten duten, elkarrekoek, eta gure artean nolabaiteko
konplizidade, kompetentzia hor, gorroto, amodio, olako harreman komplikatu da. Baina bai, oso produktibo izaten da. Durango beti interesgarria da. Ja prest zaudete. Hortan gaude, antolatzen. Eta, liburu hau prestatzen, adibidez hau noaingoa egina, ikusten duzu, egina dago, kasu honetan ez dago problemarik, bere rekorrido dauka, baina, egia esan, hau da aurtengo produktua, hor zentzua dauka aurten. Ja, igual urrengo urtean izango da referentzia bat, baina bigarren mailakoa. Eta noainez gain, beste liburu batzuk ere izango dituzte? Bai, aparte, atera genitun bi komiki, komiki bat, da euskeraz eta erderaz, Benjamin Tuterakoaren Bidaia aparta. Elkartu ginen Tuterako lagun batzukin, Peña Beterrikoekin, eta hola hizketan, pasa den urtean egin genuen han jardunaldi bat, memoria gunen inguruan, oso ondo atera zen, eta personai batzuk oso interesante zituztela esan ziguten, ez? Eta, han daude, Benjamin de Tudela, Banuka Sitarrak, Antxo Azkarra eta Antxo Jakituna oso lotura handia zeukaten Tuterarekin, eta berez han zeukaten bere egoitza, ez? Tuterako erregeak deitzen zieten, eta hori ez. Eta, holako personaien artean esan genuen, baten bat egin behar dugu. Eta igual, harrigarriena izan ziteken, hau Tuterakoa ez da batere ezaguna, igual Tuteran baina bestela ez, eta benetan da bitxikeri bat, da personaje oso esanguratsua, ez. Europan denok ezagutzen dugu Marco Polo, Europako personaje bat, Veneziakoa, eta 1900 ez dakit zen urtetan, hartu zuen, eta, zetazko, ez dakit, ibilbidea, ez dakit nola ditzen zen, hartu zuen, eta amaitu zen Kublaikanen kortean, ez? Eta horrekin egin zuen bere bidaia, urte batzu berandago etorri zen, eta idatzi zuen liburu bat. Bada figura bat. Figura Walt Disney bezala, ez? Bere garaiko Walt Disney bezala. Gu daukagu olako personai bat, gauza bera egin zuen 100 urte lehenago, eta gainera, Marco Polo baino askoz fidagarriagoa, hau judioa zen, eta egin zuen informe moduan egin zuen bere liburua, ez zen abenturazko liburua, ez zen novela bat, ez zen informe bat, eta bere liburua etnografia aldetik, eta gero geografia aldetik, eta garai hartako nolabaiteko erreportai bezala, esan dezakegu, Herodotoren liburua bezala, Herodoto historiagilea zen, hau gehiago geografoa. Kriston interesa dauka bere bidaia, eta gainera nola Nafarra zen, guretzat badauka olako punto batzuk oso esanguratsuak. Ez da bat ere ezaguna, pena bada. Eta honek batez ere egin zuen hori, ez bere garaiko hirien artean egin zuen olako bidaia, eta batez ere lotura egin zuen bertako komunidadeekin, judioen komunidadeekin, ez? Eta berak deskribatzen zuen, Alejandrian judioak daukate olako auzoa, horren beste biztanle, eta olako harremana autoridadeekin, oso serio, eta oso txukuna. Eta gero bestaldetik nola Nafarra zen, esaten zuen, Alejandriako portuan, topo egin nun, Nafarrekin, antzeuden itxasontziak, Nafarrak, eta, garai hartan, Nafarroa zen potentzia, maritimoa. Eta guk olako erreferentzia gaur egun ez dauzkagu. Baina, oso bidai interesantea garai hartako hirien artean. Egon zen Konstantinoplan, Bagdaden, Alejandrian, Venezian, garai hartako, gainera toki batzuk mitikoak, oraindik bera hitz egiten du, Babel nun zegoen, Babilonia, eta olako referentzia gaur egun, Bibliatik ezagutzen ditugunak, baina oraindik han, neurri baten bizirik edo gertu zeuden oraindik, ez? Eta, interesante. Horrekin egin dugu komiki bat, eta, hori eramango dugu, badaukagula olako bilduma bat, Eneko Aritza, Catalina de Foix, eta hau da beste ale bat. Hau da, aurten atera duzuen, ez? Baina besteak ere eramango dituzue. Noski, hau da berrikuntza. Eta hau bai, bestea, bere rekorridoia egina baldin badauka, bere ibilbidea, kasu honetan ez. Hau, orain ateratzen dugu, aurten izan dugu hemen Iruñean Salon del Komiken erakusketa bat, eta horrekin aprobetxatu dugu hor agertzeko. Baina bestela, benetan, bere argitara emango dugun momentua izango da Durangorako. Eta han egingo dugu aurkezpena, eta bar. Hau bai itala, aurtengo
bitxikeri bat. Horren aurkezpenak ere egingo dituzu, ez da bakarrik izango... Bai, gure asmoa da han egitea eta han egotea jendeekin, eta gainera egileak bilbotarra dira. Iñaket, marrazkilaria, eta Mikel Begoña gidoilaria, eta bilak dira bilbotarrak. Nafarroko historia bat, bilbotarrek kontatuta bere meritoa. Egia esan, oso jende jatorra, eta asiatik konplizidade handiarekin egin dugu. Oso onak, marrazkiak dira abentureroak, baina benetan kalidadezkoa. Gainera, kasu honetan komikia egin dugu, pixkat alarde baten, lau koloretan eta nahiko bitxikeri bat. Ez da bakarrik azala, normalean bestela izaten du, hori komikiak xumeago, baina kasu honetan historia nahiko, garai bateko hiriak eta hori saldu dugu. Konstantinopla eta... produktu erakargarriak eramaten dituzte. Kasu honetan bitxikeri bat da, ederra da, produktu oso ederra. Eta edo norez, erakartzeko modukoak ez? Ez azken finean formatoa da erresa, gazteak hori ikusteko igual ez daude ohituta irakurtzen eta hori, baina gero historia, zarrentzat, denentzat oso erakargarria eta oso ilustratiboa. Askotan ez dakigu gure historia. Eta, kasu honetan, behintzat, hau ez da historia politikoa, ez da trascendentala, baina gure iraganaren, hori adibidez, judioen komunidadeak, bere kultura, bere harremana beste jendeekin, eta ikusten da, adibidez, hori ez, nola baiteko konplizidadea zaukaten erregearekin, konplizidade ekonomikoa, arrazoia oso garbi da, erregea, Antxo Jakitunak, Tuteran, bera kokatuta zegoenan, bere egoitza eta hori, eta egin nahi zuen auzo berri bat, Aljama berri bat, eta horretarako dirua berzon. Orduan hauekin zeuden tratatan. Gauzak badaukate bere logika oso sozietarioa, oso sozioekonomikoa, ez? Gero maitza dena. Eta, biliburu hauetaz gain, besteren bat ere horrela aipatzeko modukoa? Gauza desberdina dauzkagu. Baina nik, igual, aipatuko nituzke bi ale edo gehiago inkluso, baina batez ere bilduma txiki bat, ez? Guk, azken bolada honetan, konturatu gea, hori esaten duguna, gutxi irakurtzen dela, material gutxi dagola, eta orduan jarri dugu martxan bilduma errez bat, ez? Historia laburra deitzen dugu, eta hartzen dugu, igual, kapitulo bat, atal bat, anekdota bat, gertaera bat, eta horrekin egiten dugu liburu xume bat. Eta adibidez, Xoxe Estebezek egin zigun Euskal Herriko matxinaden historia. Olako registro bat, baina superinteresante. Bide hortatik, ja egin ditugu 6-8 bat, emakumeen historia baita ere dago, eta gauza interesanteak eta hori, baina batez ere bi berrikuntza dauzkagu. Bat, Nafarroko Erresumaren inbazioa 1200goa, nola oso garai importantea, ze Nafarroa orduan zabalago zen, eta gaztelak inbaditzean nolabait lurraldetasun aldetik fraktura bat izan genuen, galdu genuen lurraldearen erdia, baina fraktura hori gaur arte ailegatu da, eta da gaur egungo gure errealitatea. Batzuk gure herrian euskaldunak baskoak garela eta beste batzuk nafarrak. Eta hori da 1200go konkistaren emaitza, gaur arte ailegatu dena. Gaur arte zergatik batzuk dira Bilboko euskaldunak eta ez nafarrak. Konkistatuak izan zirelako. Eta berriz beste batzuk nafarrak dira eta ez País Baskokoak, hori dena entre comillas, dena faltsukeri eta dena nahasmena da, baina zeratik, nafarrak izaten jarretu zutelako, ez zuten beste berrik. Zatiketa hori, gerra baten emaitza da, gaur arte ailegatu dena. Eta, igual batzuk ezagutzen dute hemen gehiago eta hori Baskongadetan, inork, ez dago olako kontzientziarik, eta beraiek daukate, historia izan beharrean daukate nolabaiteko mitologia. Hori argitzeko, atera diogu, olako Iñaki López de Luzuriagak eginda, hor lana eginda, ez? Adibidez, Tomas Urzenki eta Manuel Olaizolak atera zuten La Navarra Maritima, eta hor kontatzen da historia, ez? Baina, modu erresago baten, eta euskeraz, euskaldun asko dago, hori atera dugu. Honekin batera, beste bat atera dugu, beste gai bat interesante pasaren urtean jorratu genuen, izan zen, iparralden Nafarroa beherean eman zen errenazimendu garai bat, ez?
eta ez da bat ere ezaguna. Eta orduan, Jose Luis Orella, historia katedradunak, horren ingura esan ni landuko beste ikuspuntu batetik. Eta han, lau erregina oso importanteak izan ziren, eta neurri baten, garai horren klabeak. Eta izan ziren Foixeko Katalina, Angulemako Margarita, idazlea eta garai hartako emakume jakintxua, Albreteko Juana, erregin protestantea eta oso borrokalari, oso garai hartan kalvinista eta nahiko kritiko eta laugarren erregina oso famatua da, frantsesez esaten da, la reina Margot, eta da Margarita de Valois. Lau erregin hauekin, Nafarroako garaiko erreginek liburu bat egin dugu, eta baita ere aterako dugu hori. Hori oraindik tailerrean dago, baina... Argitaratu gabe. Baina Durangorako? Durangorako, ni pesatzen dut, materiala badaukagu eta ni pesatzen dut ailegatuko garela. Eta posiblea da, hain kontakizun luzeak ez, hain liburu txikian? Sartzea. Ez dakizunean, pixka bat ezagutzea asko da. Behintzat referentzia daukazu, adibidez, komikiak ateratzen ditugun moduan, eneko aritza zen da, zero, jende gehiena, zero, ez daki ezer. Behintzat, jakitea garaia, ze borroketan parte hartu zuen, horregako, bera nola sortu zen, horri esker sortu zuen, erresuma baten soberania, burujabetasuna, eta hortik erresuma gaur arte, neurri baten ailegatu dena, eta bar, behintzat kokatzea personajea. Hoixe, zuk esaten duzuna, historia handia da, ez duzuz azaltzen, baina behintzat divulgaziorako balio du. Oinarriak ez, eta jakin behar direnak, klabe batzuk behintzat, hola bai. Primeran. Eta Durangoz gain, baduzue beste zerbait egiteko asmoa ez? Ibiltzen zaretela jardunaldi askorekin zuek? Bai. Egia esan, azkeneko astetan izan ditugu bi jardunaldi, bat oso interesante Aurisburgeten, han, uste dut zu egon zinela, eta orduan ezagutzen duzu, hango mendialdeko memoria tokiak, han oso gauza interesantea zeuden, euskara noski, baina baita ere horregako batailak, erromatarren aztarnak, eta bar, hori jorratu genuen, eta egia esan arrakastatsua izan zen, jende oso interesatu, bertako jendea ere interesatua, beraientzat zen bere nortasuna ezagutzea bere iragana. Eta gero, handik aste pare batera edo, egin genuen hemen Iruñan, eta beste herri, beste toki desberdinetan baita ere, ekintza desberdinak, baina zentrala izan zen uraren inguruan. Ura, ondare gisa. Batek esaten zuen, natura, ondare, edo herri on ura, holako hitz jokuek, baina azken finean zen ura, ondare gisa lantzea. Eta bikain, egia esan, oso ondo junda, toki batzutan jende gehiago, jende gutxiago, ze baita ere tokatu zaigu garai nahasi baten, izan da pandemiaren amaieran, eta karo, jende asko terrazetara, baina bestela egia esan arrakastatsua izan da, jendea parte hartu du, maila altukoa, eta gero jorratu dugu, gai hori ura ondare gisa sekulan planteatu ez dena, eta bada, eta oso importantea, baina ikuspuntu desberdinetatik. Jendearen bizimoduan jartzen garenean, konturatzen gara ze lotura izan dugun ibaiarekin, bainuekin, hondartza, jolasekin, azken finean gure memoria, gure haurtzaroarekin oso lotura zuzena dauka, ez? Baina, karo, hori baino askoz gehiago da. Lurraldearen antolamendua, antolakuntza, ibaia markatzen du dana. Gure lurrak markatuta daude ibaiengatik, ez? Gure Euskal Herriko lurraldeak dauzkate bi isuri esaten dena, bat Atlantiko aldera eta bestea Mediterraneo aldera. Eta horrek markatzen gaitu izugarri. Plano guztietan, ez? Bai, klima, paisaia, trenak, karreterak, zubiak, gauza asko. Egia esan, jardunaldian gauza asko atera dira. Guzti hori landu duzu. Eta bikain izan da, jendea oso maila altukoa, eta, oso gustora gelditu gara. Jorratu dugu arkitektura aldetik, antolakuntza, lurraldetasun antolakuntza aldetik,
abastezimendua, hornikuntzak, joan ginen artetara, hor badakizu, artetan dagola iturburua edola, eta handik hartzen da neurri baten Iruñerako ura eta hori, eta bueno, ze sistema dago, holako gauza asko. Denetariko orduan gutxi gara. Bai. Oso pozik, oso interesante. Gero, claro, esfortzu bat egin behar da guzti hori gordetzeko, nola bihurtzen duzu hori dokumento baten, ez? Eta, bueno, gustatuko litzaiguke hortik ateratzea libururen bat edola. Bai, orduan oraindik jarraitutasuna izango da. Bai. Denbora eta... Denbora, lanak, jenden aldetik baita ere, bueno, responsabilidadea eta, beraiekin harremana mantentzea, eta komplikatu da. Bueno, ikusiko da, ziur iritsiko direla, ez? Momentuz egin duguna, egia esan, pozgarri izan da, problemak izan ditugu. Guzti hori antolatzen lagundu zigun tipo bat, Fito Jimenez, eta hil zan, 2 hilabete lehenago. Eta beraz egon, antolakuntzan, beraz ingeniero hortan, uraren gaiarekin oso konprometitua eta oso militante izan da gai askotan, Itoizko urtegian, Yesan eta bestelako gauzetan eta hori, eta berak gehien zekiena, eta berak egin zigun nolabaiteko egitaragua, gauza diren bezala kontaktuak eta hori, eta hil zan. Gelditu ginen. Bueno, behintzat omenaldi antzeko bat, ez? Bai, komentatu genuen, eta izan zen nolabaiteko omenaldi itxoa. Bueno, eta, momentuz ez, itxaron beharko da liburu hori egiten duzuen ala ez, baina behintzat interneten ere kontsultatu daiteke eta ikusi daiteke jardunaldia, ez? Bai, nola, ohitura hartu dugu, nola pandemia hor egondan eta gauza asko egiteko problema izan dan, egin duguna da hori dena streaming bitartez eman. Eta karo, ja egiten dezula, hor jarri eta posible da gero ikustea eta jarraitzea. Astuna da, gauza bada hitzaldi bat ikustea eta hori ez. Karo, saio osoa orduak dira, baina materiala hor dago eta edozeinek ikusi nahi badu, Navarraldeko YouTube kanalean, gure hitzaldiak eta jardunaldiak hor daude. Baina ere entzun daiteke ez, beste zerbait egiten zabiltzen bitartean? Baita. Ikusteko dira, batzuk oso grafikoak dira, adibidez, Victor Manuel Egiarenak edo Jokin del Vallerenak eta hori paisaia eta memoria industriala eta hori oso grafikoak izan dira, irudiekin, PowerPointekin eta hori, eta guzti hori ikusten da, eta claro, merezi du ikustea, merezi du aspaldiko irudiak eta paisaiak eta. Ikusteko gauza asko daude eta oso interesante izan da bai. Primeran, arduan hortxe dugu aukera, ez? Bai. Eta orain, Durangora arte baduzue beste zer? Lana egitea. Holako gauzak ateratzeko, atzetik lan asko egin behar da. Jendeekin, jendea motibatzen gauzak egiteko, ponentzia prestatzeko, liburuak egiteko. Hori bulegoko lana. Mugitzen hor, kontaktuak eta... Sukaldea. Beti diozu ez, adibidez urarena jorratu gabeko gai bat zela, ez dakit nola bururatzen zaizkizuen, oraindik gauza asko daude hor jorratzeko? Bai, hori da beste kezka. Holako gaiak jorratu ditugunean, beti konturatzen gara gelditzen garela aparrean, goiko aparrean. Eta hor dago azpian gauza gehiago, eta esaten duzu, hemen gehiago. Bai, baina jendeari ailegatzeko sakonekoa ematen badiozu, jende ez du ulertzen eta hori. Hasi behar da, beti alde erresanetik eta hori, eta oso polita da, eta ez dakiz zerbait, eta horren atzean gauza asko. Gai batzuk, adibidez, gorritzen geha bere momentuan, alde zarrak jorratu genuela, ikuspuntu hortatik ez, ondare aldetik. Aparra, turismoa bakarri jorratu genuen. Hor gelditu zen, hor dago, pentsazazu, jendearen etxeak, etxe zarrak, erreferentzia, kaleak, memoria, gauza asko. Eta, igual horrek eskatzen dizu beste saio bat. Baina, klaro, beste gaiak ere badaude. Aukeratu behar, ez? Bai. Eta esan dizut, alde zarrak eta alde berriak, ensantxeak eta hori da beste gai bat. Hor ere beste prozeso bat izan dira, eskola berriak, arkitektura eta ze polemikak izan diren.
Beste gai bat, dena ezin. Bueno, joango dira etortzen pixkanaka, ez? Gauza berriak eta gehiago. Asmatuko dugu. Ba, ez dakit, zerbait gehiago dago nola aipatzeko, lan ikustu ez, garrantzitsunak ja. Bai, nik pentsatzen dut orain referentzia dela Durangokoa, jendea interesa baldin baduka, beti gurekin ze aukera dauka, hori ez, harremanetan jartzeko, eta ze liburu, aber nola lortu, beti errestuko dugu, beti. Eta jardunaldiak online ikusteko ere. Norbaiten nahi bat. Hori fijo. Bale, mila esker, Angel. Eskerrik asko zuei, azken finean aukera ematen diguzue guzti hau publiko egiteko eta guk ere gure buruarekin ikustea zer egiten dugun, nun gelditu geha motz, eta hori beti positiboa da. Oso interesgarria da, beti kontatzen dituzu hemen ezakizkigun gauzak, beraz, nahi duzunen arte, Angel. Eskerrik asko. Udalerrietako albisteetara pasako gara. Holtzako zendean, 2021ko olentzerorako antzerki tailerra prestatzen hasiko dira hilabete hontan. Lehenengo bilera bihar izango da, arratsaldeko 7:30 Holtza zendeako udaletxean. 10 urtetik gorako edonork har dezake parte eta izen emateak eta argibideak jasotzeko udaleko kultur eta kirol zerbitzuaren bidez egin beharko da. Uharten munduko medikuek antolatutako Mentiras y realidad erakusketa bisitatu daiteke azaroaren 19 arte kulturetxeko areto nagusian. Bisita ordutegia astelehenetik ostiralera 5:00 7:00 izango da. Bestalde, azaroaren 20rako Saltinera irteera antolatu dute 12 eta 30 urte bitarteko gazteentzat. Izen emateak azaroaren 7:00 arte egin daitezke eta erroldatuek 6 euro eta besteek 12 ordaindu beharko dituzte. Gainera, ostiral honetan ugazten Trivial Sexera jolastuko dira, gazteek egindako galderekin osatutako jolas berezia. Arratsaldeko 7:30 aurrera burutuko da jarduera eta taldeka eman behar da izena lehenago, ugaztek talde bakoitzari ordutegi bat emateko. Horretaz gain, Biziprest gehiago gara dokumentala proiektatuko da gaur 7:00 kulturetxean doako sarrerarekin. Eta uharterekin bukatzeko, Zuhaitz Gurrutxagaren futbolistok humorezko bakarrizketazko osatzeko aukera izanen da larunbatean arratsaldeko 7:00 kulturetxean 6 euroko sarreraren truke. Iruñean, udalak eta ANAFek administrazio emakida... Bale, hasten naiz, Iruñean, udalak eta ANAFek administrazio emakida sinatu dute Nafarroako trenbidearen eta bide berdeen interpretazio zentroa kudeatzeko Trinitariosen. Nafarroako trenbidearen lagunen elkarteak 15 urtez kudeatuko du 50ko hamarkadako tren giroa irudikatuko duen espazioa. Egun, Nafarroako trenbidearen eta bide berdeen interpretazioa zentroa egonen den tokiak 6.740 metro kuadro inguru ditu Trinitarioseko parkean, kosterapia partzialekoaren ondoan. Orubean, bagoitoki bat eta tunelak, zubiak eta ezpondak dituen trenbide bat daude. Behin administrazio emakida formalizatuta, ANAFek konplexuaren eraiki nagusia izanen dena eraikitzeko beharrezko irizpideak abiatzen halko ditu. Hau da, tren geltokia eraikitzeko. Geltoki horrek aurreikusitako 2 volumenetan bilduko ditu erakusketa eremua eta erabilera anitzeko espazioa. Zentroaren hainbat esperientzia uztartuko dira. Tren zirkuitoan zehar lorategi trenean ibiltzea, maketen erakusketa, zaharberritutako trenbide materiala eta urtean zehar eginen diren hainbat jarduera. Nafarroako trenbidearen lagunen elkartea 1959an sortu zen eta besteak beste xede du trenbidearen historiaren berri ematea foru komunitatean. Hori baita interpretazio zentro horren helburua. Aurreikuspenen arabera, zentroa astesantutik urriaren 31 bitarte irekiko da, baina gabonetan ere. Sarreraren prezioa gehienez 2,5 euro izanen da helduentzako eta 1,5 euro 15 urtetik beherakoendako. Ikasturtean zehar, lanegun goizetan irekiko da ikastetxeekin eta elkarteekin bizitak eta jarduerak egiteko. Eta bestalde, gai aldatuz, Iruñeko udaleko tokiko gobernu batzarrak astearte honetan onetsi du kanpoko mupi digitalez hornitzeko eta horrek instalatzeko kontratua esleitzea. Udalaren komunikazioa kalean sustatzeko.
3 pantaila digital dira, gaur egun Gazteluko plazan dagoenaren antzekoak, Iruñeko udalaren informazioa, kanpainak, edukiak eta iragarkiak edatzeko. Aurreikuspenen arabera, hiriko 3 auzotan kokatuko dira, toki zehatzak oraindik zehazteke dauden arren. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko artearen ibilbidearen irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.